Eta gizonak? Gizona beti frakak. Magonesko frakak az beti. Mahoneskok. Beharren etxen ibiltzeko eta mahonesko frakak, ez da? Magonesko frakak. Bai, ze kanpora ez den urtetan lehenago esan dugu biarritita. Ze domek egunetarako eta bere gizonak bere beste erabateko errope okiko eren, ez da? Bai, mesara joateko domekatan mesara. Eta gero gizona bitetze dian handik tabernatxu eta... Zuk etzetu dozuz gizonak olan bluseaz eta bruseaz eta... Bai, eske gure etxe bere bruseaz ibiltzen zan. Ah, zeure eitxe bere ondino bruseaz eta ibiltzen zan. Zelan dugu izena, ze kase, lana. Baltza koloreko edo... Zata, milraiaz edo? Milraiazko antzeko txue. Baltza bere bai eukizitu zen, bai alana, egun seinale duetarako, eukize bai, ala milraiazko antzeko txuelan finutxu, zuritxue, baltza, ez klase batean. Eta garrikoa eta holan bere erabiltzea ere? Hori bai, baltza. Garriko baltza, ez da? Hori bai, hori beti. Hori beharrerako, zein gero jaiegunetarako bere? Hori beti, bai, bat sarreiten danean astegunerako, eta astontzian jaiegunerako garrikarri. Eta txalekorik edo lan erabiltze eren? Edo alkondare izeten zan bakarrik? Ez, txalekoa bere ibiltzen zeudian. Korputze batu edo, gogortu edo, txalekoa beti izetutzen.